Begira. Han izanen gira. Ez da izanen egun nohmala. Gaua. Onen. Ate jokada finala. Onen. Baiona. Araurik ez. Zulunek ez. Nola nahi. Horma. Ala. Zarmonen amaga. Zurra. Zegna. Dalina. Seiber. Baiona. Zibar. Zulakera. Dinamika. Naizta ez da ibakitzen praktikas. Silabako finalaren atarian, entzun mina sortu duten bigazterekin elkartu gara Larraldea etxean. Oso desberdina da bakoitzak etxean jaso duena. Aldiz, bat datoz bertso eskolak zer eman dien azaltzerakoan. Larunbata honetan, Amets Artzailuz, Sustrai Kolina, Xumain Murua eta Neri Zabaletarekin batera entzuteko aukera izango duzu Baionako finalean. Bertso eskola bat ideki zen ziburun eta amak erran zidan, hasi eta saiatu eta ez baldin baduzu maite, uzten duzu eta baina zu saiatu. Baina ez dakit, horiek beti eman didate gogoa, ilusioa, bultzan haute hortara, lagundu naute posible zutenarekin, ez zidatena eman da, hori bersotik, ez hizkuntzatik ere, ama euskaldun berria zen, aitak ez daki euskaraz, eta orduan euskara eta euskal munduko referentziak eta nik biziki gutxi nituen etxean. Baina nik eskertzen diedana da, eman izan aukera hori eta bultzada hori, eta beti etorri izan dira saiotara, nahiz da bita erdia ulertu edo laur dena ere. Beti da nik behtsua izan da, gazta. Normal bat behtsua zahak kantatzen hori bita jarekin, gero saioetara joaiten, bai jo nahita, me besteak ere bai. Eta hori, jaziatzen da, beti banekien saioetara joan morintzela eta behtsua eskolan ere besteak bai, eta zizteu jat, bai. Hori laguntza handi bat da eta orain ere sentitzen dut. Bai, badela giro hori gure artean elkarri laguntzeko eta zinez gogoa azkenean horrek bizten du, ez? Eta denak berdin eta behira hemen gaur egun biltzen gira, Xumain Murua, Neri Zabaleta, Maili, Hortzi Doate, Hortzi Murua, Maili Murua, Sustrai ere etorri izan da azken aldietan. Bai, talde polita. Ustaz, bertsolaritzak handian gauza honena dira lagunak. Eta bestalde ere eskolartekoetatik Euskal Herriko Jubintzi Desberdinetako jendea ezagutzea jaman bikainak aste buru pasak egiten ditugu finalistekin. Bestalde, bertsoa da modu bat ezagutzeko hainitz gauza eta hemen ez da behatzen dugun gauzak dena ikasten duzu biziari buruz bertsoaren bidez ere. Gauza pila bat ikasten dira, harremanetik, bai, hizkuntza bertsoa hutsean hartzen badugu bertsoa bera, bai, hizkuntza eta hori dena, baina horren inguruan daude badira askoz gauza gehiago, harremanak, lagunak, momentuak, inguru bat, nahiz eta gero nire eguneroko lagunak edo txikitatik ditudan lagun horietan, ba, ez den antxu hori bertso zalerik ere, eta gero, ba, iparraldean izanik, ba, nik uste eremu euskaldun bat ere ematen duela, azkenean. Ze ostatura baldin bazoaz edo lagunak edo ingurukoak, initzetan ba, frantsesez hitz egiten duzu, ez baita egite euskaraz, ez? Batzuek, lagun batzuk, edo ikastolatik pasa ez diren lagunekin, eta bertsoak ematen duena da eremu euskaldun bat eta euskara hutsean den eremu. Gauzak egiteko eta euskararen alde iteko etxetik atera behar da. Etxean geldituz, hitz egiten aldugu euskaraz gure artean, baina ez dugu kanpora eramanen. Orduan, jendeari etxetik ateratzea, egun hortan, eguraldi ona edo txarrain, lehenago manifa bada, nahi duen arentzat, orduan, zergatik ez batera eta bitara joan, eta manifara duan jendeari ere etortzeko gurera, biak bat direlako azkenean, eta nik uste aldarrikapenez bete behar dugula Baiona, urtean zehar bakigu zer realitate dugun Baionan eta inguru hauetan eta euskararen egoera eta zoin den, orduan nik uste kontzientziak lasai uzteko etorri behar dela, hainitzen zat. Bai, eta egun polita izanen da, ustez bai manifata saion sortuko den giroarekin, ongi pasako dela.